Zuen lagunak, orduan, batez ere kanpoko hasiela, orduan, esatezu inguruko. Hemen inguruko Tomasenekua zuten, hau. Bai, orduan... Nun zen ditun, pasaian, Erreran, oletakuak, bai, ja oletakoa de, ja gehiago zehatuta. Zatik, oletako zehazan, intxauspe, asun intxauspe hor bizian altzan, horren lenguzu bat. Eta ze plana egiten zenuten? Ba, jute egin. Neskaketa biltzen zinetenean? Neskaketa ibiltzen ginen nian, ba... Dantza? Hoxe, dantza, no jungo ginen ba, dantza. Pasaira o errenteina. Claro. Txiki erdira ere, ezta? Txiki erdira jute ginen San Isidro unian. Eta maiatza zan, San Isidro da maiatzan. Orduan, bezpeta jutezpa ginen, etziguten usten zerra juten, txiki erdia bat. Eta ite genuen, errentei bezperak entzun, eta txiki erdia oinaz. Agustinaz eta Ibarrena, hor jute ginen, berrako lenguzuak, eta gu, ara jute ginen. Oinez gun eta oinez etorri. Zer baten egiten, bestela, larun batetan eta igandetan zeiten zenuten, festa gunetan? Festa gunetan, orduan etzen lan bat, festa, Ez, igandia. Igandia, meseta jun, mesetatik etorri, eta erropak garbitu, anaienak, gabian dantzatikan gu etorri etxea, ama garbitze zitun, adele hortze zitun erropaiek, eunez, eta ni etortzen itzanean, ni petatxuak eta jarri. Erropaidi. Astelenean lanea emateko. Eta beste aizpak plantxatu. Ama garbitu. Ni josi eta aizpak plantxatu. Guetxian bizimo goi. Inda. Eta anaian erropakin, batzuk exigentia guazian, Anaiake batek gehiago exigitzezun errentein eskondu zen nahi, nazio. Guazan, goizien erropa batekin ateatzen mazan atzaldien bestia. Galtzamendigo izabekuak plantxatzen mazen jozun goizian, hain eskungatzaldian galtzoekin bestiak. Orduan behak nola oste zitun aukera basakan. Eta goizien bat, atzaldien bestia. Andre Gatiak hoi ezigitze dugu, txukun ikustia. Baina, jo harrapatzen genituen txorillak, trampa jartze zituzten lehiotikan nire anaiak eta trampa jarrita elurran denboan, hartua zeo botatze zuten, zean elburran gainean eta trampak, etxetik antzaba txorillak harrapatzen. Hor pasatze zuten atzaldia. Nola jatetzen dituzten, txorio? Aie, pergituta, erreta, auskalo nola jate genituen. Algen una harrapatzea jute ginen. Hoi mutilen gauza zen, ezta? Eta neska, berdinak. Orduan danak alkarrekin jostatzen genuen. Mutilak eta neskak. Aldemeneko horrea Tomasen zen, melokotoi harrapatzen genuen siesta jute ziren nian behak. Danak alkartu eta guazen. Eta geho igual bilatzen genituen oluan kabilakan metatartien eta arrautzak etxea, eta jan. Horako gauzakin ditugu guk. Nei, noan lotzik ematen kontatzia gauz, kontuk eta zea baina. Melokotoiak, Tomasenen bai, sakaskite melokotoi batzuk. Guk ebagenak haun fruta, udariak, San Juango perillak, loriak, lirijuak kalak, baina usai batekin, jendia etortzezan pasaitikan, eta hor pasatzezian nian gure atai aurrian, oi, como huelen estas rosas, que olor, que flor de azar. Loriak asko, maritxu enkargatzezan loriena. Eta beste anai bate bai, loriak. Karakola bitzez izkitoten, kalaidita ez jateko, eta bai, gu lore asko ite genuen, amunaneko batza deitze geni jonguk, hor Elizondo taberna nola do, hortzeon, amunaneko batzoi. Eta dana lorez beti hotezan. Amunine? Amunna. Amunan, ez dakit zeatik jartze ziloten, amun jarri ziloten izen hoi, amunaneko batza, o alkisanak ibitze zuten, o nik ez dakit zeatik jarri ziloten amunaneko batza. Eta hortze. Eta pikua berriz, hemen arboletan, pikua zeon lehiotikan, hor zuelanian aizeazten lehiu hortatikan, pikuen arbola saltatzen genuen guk. Bai, hortxe, hemen balkoian aurrian. Kantuak eta gogoratzen dituzu? Lehengokuak? Edo gazte garaikoak, edo etxian entzundakoak, edo...
ze kantatzen genugu? Bueno, paso dobliek eta dena kantatzen benitun. Eta ondo, ez dizut bestik esaten, nik basarriko lehiotan josten han naitze ginen lasean, eta beti kantari gu. Beti kantari, eta harri jazarretikan naitze ziguten nola kantatzen genuen. Claro, orduan erramua besteik etzen, arbolazen hor, ez zion beste soinukan, eskotzen soinuek, eta ez zer. Baina, kantatu, beak menengo horiek, nola kantatzen zuten, denak. Nahi gizon nahi, txistu bat, handik ez zio taitu, etxian txistuko aitzia den. Uste zuze defentzia da? Nahi gizonak, ez da egit, kantari bakin sekul ez dio diguzita. Etxian zenokaten kantuzalea, ama aldetik, aitaren aldetik... Kantuzalea, ez da egit, danak ginen oso alegriak, gu. Eta nik uste alegrenak atea gehala, Artola, ez zate zioten Markel, Tani, bilek igualak. Carnavaleros,